2014ko memoria, gobernuaren azkenengo memoria esan da, baina horren batean ikusten da zelako postu estrategikoa esan da ongizatea eta zelako inbertsio publikoa egin da ongizatea arloan. Zeren legealdi guztian esan dugu moduan, pertsonekin konpromisutua dauden hiriagea eta hori islatzen da neurri batean ikusiko duzuenen ez memoria guztian. Eta datu hauek, datu guztietan ikusten da zelako postu estrategikoa egin da, baina aprobetxatu nahiko nuke ere prestarokoa lehenik eta behin eskertzeko izateko langile guztiei, Tere Barretxeak barne, zuzendariari barne eta zuzendaritza guztiei barne. Zerantzik gabe gobernu honek baliabide publikoa jarri ditu eta postu estrategikoa bat egin du, baina azken finean gauzatu duen ekipo teknikoa, udal ekipoa esan da estrategikoa hau guztia horrela emateko. Eta nire esker honenaz, bere hil lamuntzik gabe dako hauek egirateke horrelatuak izango. Hasi ginen 220.000 eurokin eta bukatzera goaz 2014ko memorian sartzen den moduan 690.000 eurokin. Berez, askunde importantea eman da udal dirulaguntzen zerbitzua. Beste zerbitzu bat guretzat estrategikoa den zerbitzu bat, nahi ez ikusten duguna da etxeko laguntza zerbitzua. Horren ez sekulako auskundea esan da, aktore ezberdinagatik, baina 1,7 milioi jartzen zuen udalak legealdi hasieran eta 3,1 milioi jartzen du 2014an ikusi dezakezuen moduan. Eta aipatu baita ere, eta beharrezko ikusten ditelako, zen legealdi guztian honen inguruan polemika desente eduki dugu, esan da gizarte langiletzeko laguntzen inguruan, Eusko Jaurlaritzari dagokion dirulaguntza eta Eusko Jaurlaritzak jartzen ez duen dirulaguntzen inguruan, aipatu legealdi honetan udala, Donostiko udala 2,1 milioi jarri dituela Eusko Jaurlaritzak jarri bako lukeen diruri osatzeko. Imaginatuko zue 2,1 milioiki zenbat gauzak egin dezakegu hirian, baina hor nabarmen jartzen da udal gobernuaren lehentasuna esan da behar horiek asetzean lehenbailen eta lehentasuna jartzean hor. Eta 2,1 milioi diru dixente da, eta neurri handio batean erakusten du zenolako postu estrategikoa esan da guretzat. Azpimarratu baita ere, gaueko terpean, eguko terpea bihurtu genuena, eta hori zerantzik gabe kale gorrian bizi diren jendearentzat onurak sortu ditu, segurazki aurrerako oso gehiago batu dira hurrengo urteetan. Aipatu baita ere, Loiolako Erribera gizarte zentro berria maiatzan bizitatuko dela, eta baita ere oso gutxira Martutene, Bidebieta eta Atotxan jubilatu etxetan antiekon pertsonako eguneko arreta martxan jarriko dugula Gonzaliren izenarekin. Hau da, autonomoentzat jarriko dugun zerbitzu berri bat martxan jarriko dugula mendikan oso gutxira. Eta berriro aipatuko dut etxeko laguntzaren apostu estrategikoa, guri dagokiun zerbitzu bat dela, gure eskumena den zerbitzu bat dela, eta irakurketa bat egiten baten dago, Euskal Herrian zenolako egoerak ematen dira zerbitzu honetan, aipagarria da Donostiko kasuan orduak ez direla galdu. Eta zerbitzu bermatzen dugula, kalitatezko zerbitzu bat bermatzen dugula. Aipatu baita ere Donostiko udaleko gizarte zerbitzuek, aurreko urtean, 2014an, 13.600 pertsona atenditu zituen. Hau ez du esan nahi, pertsona guzti hauek gure zerbitzua jaso zutenik. Kontuan eduki, udalak dira sartzeko atea. Eta hortikan bideratze dira askotan beste notako zerbitzu batean. Baina gukea, harrera zerbitzua. Eta 2014an 13.600 pertsona atenditu zuten. Eta izateratzeko laguntzak 2014an esan ziren 2,2 milioikoak.
Esan duten moduan, Donostia hiri soziala bat, politika sozialetan erreferentzia den hiri bada, eta baita ere lurralde bat. Eta Donostiko udalak gizarte egiteko egiten duen inbertsioa horrela erakusten du gaur aurkezten duen 2014ko memoria. Esan duten moduan, legealdi honetan 7,7 igoera egon da, 12 milioira, eta zalantzik gabe aipagarriena esan edetzetaka bigarren kapitulan ematen askunde hori. Esan den moduan, udal gobernuaren lehentasunak pertsona dira, eta nabarmendu nahiko nuke aurkezpen honetan. Politika sozialak egiteko eta ulertzeko beste modu batean behintzat indartu dugu sistema publiko bat barruan gaudela eta donostiarren eskubideak bermatzen ditugula ongizate zerbitzutan. Aipatu berriro ere, Donostian gaur egun 7 ongizate zentro ditugula, 8. egiteko dela aurten maiatzen izatetuko dugun Riberaseko ongizateko zentro berriekin eta baita ere adineko eguneko arreta zerbitzua egiteko dugula hiriburu horietan. Udal baliabidea dagokionez, ikusiko duzuenez kuadro guztietan esfortzu ikaragarri egin da. Berriro errepikatuko ez, kontestu honetan oso zaila izan da, baina esfortzu ikaragarri egin da. Udal diru laguntza lau postu egin ditugu, 420.000-tik 790.000 eurona. Eta aipatu nahiko nuke hor gauza bat, eta askotan esaten dugun gauza da, zelako pertsona dauden jasotzen duten diru laguntza beti. Emakumeak batez ere dira, eta horiek, datu guzti horiek memorian ikusi izango zuen. Eta hor da kasualidadea esango, eta segurazki horren inguruan hausnarketa bat egin barko dugu. Zergetikan dagoen emakumeen kopuruan handia gizarte laguntzen inguruan. Oinarrizko berri egin dugu aurrea, eta hilde honetatik aipatu nahiko nukeen gauza bada, udal diru laguntzaren dagokion gauza importantea, eta ez bakarrik udal diru laguntzan, baizik eta larrialdiko diru laguntzan ematen den igorra berbera da. Hau da, 153 da etxebizitzan inguruko beharrak osatzeko. Hau da, hipoteka ordaintzeko, interesak ordaintzeko, edo alokatzeko gune bat lortzeko. Hau da, diru kopuru desente bat, eta udaldan diru laguntzai dagokion 340.000 euroko diru laguntzak eman dira hori sustatzeko eta hori bermatzeko. Laguntzen fiskala ere aipatu nahiko nuke, laguntza fiskala, hau da, zergak eta tasak ezberdinak ordaintzeko, udal tasak ordaintzeko, hau da, 3.200 pertsonei onura emantzaile, eta hau 180.000 euroko kostua esan da 2014. Etxez-etxeko laguntzaren inguruan, azpimarratu nahi dez, hau zerbitzu hau estrategiko da hiriburuarentzat, guretzat estrategikoa den zerbitzu bada. Eta aipatu nahiko nuke aurreko urtean apirilaren 2014an hartu genuen erabaki inguruan. Hau da, presio publikoa sortu genuenean. Presio publikoa kopagoa jisten du, presio publikoa jarri baino lehen 20,5 euroko presio zuen orduko, eta presio publikoa jarri genuen 18,7 eurotara, hau da, jaitsiera bat. Hau suposatu du, azken finean, funtsezkoa den zerbitzu bat kopagoa jistea. Estrategikoa da zerbitzua, eta horretatik zaten duguna da beharrezkoa ikusten genuela administrazio publikoak kasu honetan udalak esfortzuri egiteko, orduak mantentzeko, lanpostuak mantentzeko, eta baita ere erakargarriago egiteko zerbitzua. Eta emaitzak esan dira nabarmenak, orduak mantendu dira, eta konparketan egiten bali dugu inguruko hiriburuekin, uste nabarmena dela apostolo estrategiko horren alde egiten dugula. Eta zenbat jende jaten ditu dugu etxez-etxeko zerbitzuarekin? 1.500 pertsona ditu dira, horren inguruan,
Eta Donostiko udalak legealdi honetan egin duen esfortzu ekonomikoa oso importante da. Hau da, legealdien hasieran 1,7 milioi jartzen zuen udalak, eta gaur egun 3,1 milioi jartzen du. Hau da, ikusten genuen zerbitzu hau oso importante dela, ez bakarrik adineko jendentzat, gure ikusiko zuen ez beste motako pertsonak ere adin txikikoek eta beste motako familiek ere jasotzen duen zerbitzu da, baina zerbitzu hau sekulako garantzia du. Eta berriro errepikatuko dut, 1.500 pertsona jasotzen duen zerbitzua da. Guztira 218.000 ordu ematen ditu zerbitzua da, eta udalaren ekarpena 1,26 da, eta hiritarren ekarpena 1,13 da. Gainentzukoak foru aldundiak ordaintzen du finantzazioa da. Baita ere, gustatuko litzateke aipatu 2014ko memorian azaltzen den moduan, adin txikikoen eskuduntza dugunez, zenako inbertsioa egin dugu familietan, eta partida orokorra da 2,1 milioi jarri ditugu. Babesgabetasunaren inguruko apostu bat egin dugu, arriskuan dauden familiei eta ume txikiei eta kate familiei laguntza emateko zerbitzu jarri ditugu. Eta hor bai, 2,1 milioi zerbitzuak hori betzeko. Zein da, txinetan helburu nagusia? Helburu nagusia izan da, detektatzea babesgabezia dauden guneak. Eta hor bai, legealdi honetan, sekulako esfortzu teknikoa egin da, eta baita ere noski politikoa, kasuak identifikatzeko eta protokoloak sortzeko, bai osakidetzakin, bai umeekin lan egiten duten eredu guztietan, eskoletan, polikiroldegitan eta haurtxokoetan eta hainbeste logikoan. Eta hori izan da batez ere zerbitzuaren muinoa esango nuke. Eta zenbat kasu ditugun gaur egun, babesgabezetasun inguruan, 608 kasu ditugu 2014. Eta oroar esango nuke, oso zaila esaten dela, pentsarroko agogatez, datu asko daude, oso adierazgarria dute, baina nik ustez, azkenengo eta honetan ikusi dezakezue, bai, gizarte larrietako laguntzak 2011-tik 2014an nolako hazkundeak eduki duten, legealdi honetan diru laguntza berriak sortu diala, adibidez agi deritzon hori, foru aldundiak sortutako diru laguntza hori, 2014an 400 pertsona daude diru laguntza hori jasotzen dutenak, eta ukatu gabe Eusko Jaurlaritzak ere bere esfortzu ekonomiko egiten duela RGI deritzen horretan, eta gaur horretan ere ikusi dezakezue zenoko esfortzu ekonomikoa egiten ari da. Ikusten, irakurketa hori ere beharrezkoa da, jakiteko gaur egun ongizate arloan zenolako errealitatea ikusten dugu. Hori izango litzateke, superresumido esaten dena, memorian ikusi dezakezue taula asko auzo ikusten da zenolako beharrak asetu dira, baina oroar, ikusten dut, ukaezina dela 2014an esfortzu ekonomiko importante batean dela, eta legealdira guztira begiratzen bali badugu, nabarmena da Donosti sozial baten apostua izan dela gobernu honen apostua.